Kaixo, ongi etorria, berreketen arteko eraginketak egiteko eskema hau jarraituko dugu. Eta gogoratu behar dugu lehenengo zer den berreketa bat. Nik bali badut A ber N, egin badut A bider, A bider, A bider, A biderra, zenbat aldiz, N aldiz. Adibidez, nik bali badut iru ber lau, egin beharko litzake, iru bider, iru bider, iru bider, iru. Lau aldiz, ber lau delako. Beti ere, N 0 baina handiagoa baldin bada. Zer gertatzen da 0 baino txikiagoa bada, negatiboa denean, egin behar dela lehenengo positibo bihurtu. Orduan, bidertzen dagona, pasatzen dugu dena zatitzen. Bat zati berretzaile hori, ezta? A ber N. 0 ez bada. Zer gertatzen da 0 denean, hona etortzen gea. A ber 0 da bat. Orduan, berdin da plusa edo minusa izan. Eta gero ben dugu, A ber bat. Hori laburtu egiten dugu, ez dugu jartzen A ber bat, jartzen dugu A. Eta A ber minus bat, hori hau bezala da, zer egin behar dugu? Plus bihurtu. Orduan, bidertzen dagona, zatitzen pasatzen dugu, bat zati A. Hori ikusita, goazen lau proprietate hauek aztertzea. Gogoratu zaitez, biderketa dagoenean eta berrekizunak berdinak direnean, mantentzen da A eta berretzaileak batu egiten dira. N gehi M. Zatiketan, berdina da, baina berretzaileak kendu egin behar dira. Zer gertatzen da, biderketan edo zatiketan, berdina dela, ber N denean, orduan N pasatzen zaiola bakoitzari, berrekizun bakoitzari. A ber N eta B ber N. Nik baldin badut parentesi batean, berreketa baten berreketa, orduan berretzaileak bidertu egiten dira. Orduan, hau da jarraitzen duguna, ariketak egiteko. Ohartxo bat ere bai, ez da berdina minus aurrean izatea edo parentesi barruan izatea. Zergatik? Ze hau da, bi berlau eta ateatzen dena minus jarri, eta hau da, minus bi lau aldiz. Minus bi, bider minus bi, bider minus bi, bider minus bi. Orduan, nik egiten bautau, bi bider bi, bider bi, bider bi, da bi, lau, zortzi, amasei. Orduan da, minus amasei. Eta hau, minus bider minus, bider minus, bider minus, da plus amasei. Ez da berdina. Horren, erne, minus aurrean edukitzea, edo parentesi barruan izatea. Ez da belako berdina. Eta azkeneko ideia izango litzake. Ni baldin badut A ber N, jakiteko positiboa edo negatiboa den, lehenengo da. Berretzailea bikoitia bada, 2, lau, 6, 8, emaitza beti positiboa da. Hor ez dago dudarik. Berrekizuna, baldin bada positiboa edo negatiboa, hor, ja honetezke duda batzuk. Baldin bada, berrekizuna bekoa ere positiboa, emaitza ere beti da positiboa, eta berrekizuna negatiboa denean, bekoa, adibidez hau bezala, bi aukera daude. Edo berretzailea bikoitia da, hemen bezala, horren da positibo, eta berretzailea bakoitia bada ze gertatzen da, orduan da negatiboa. Orduan negatiboa izateko izan behar du. Berrekizunak negatiboa, bekoa negatiboa, eta gainea berretzailea bakoitia. 3, 5, 7, eta bai. Orduan hasiko gara ariketak egiten, sinperetik komplikatu dira. Bi berlau, sinpena da ez da, horren egin behar dugu. Bi, bider bi, bider bi, bider bi, lau aldiz. Bi, lau, zortzi amasei. Bukatu da, ariketan. Hemen dugu negatibo bat eta beste negatibo bat. Gogoratu zaitez, berretzailea da positibo bihurtu behar duguna. Orduan, hortarako zer egin behar da, hau jarraituko dugu. Pasatuko dugu, zatitzen. Behar ze jarri behar da, hau berdina, baina berretzailea positiboarekin, bera eraman dugulako. Orduan izango da horrela, minus bi, ber, iru. Orduan, goian da bat, eta behan, minus bi, iru aldiz bidertu behar da, bere buruarekin. Minus bi, bider, minus bi, bider, minus bi. Goian bat, eta behan, egingo dugu lehenengo zenbaki ikusi. Bi, bider bi, zortzi. Eta galdera da, minus, bider, minus, bider, minus, minus da, ezta? Zergatik da minus? Delako, berrekizuna negatiboa, eta berretzailea bakoitia. Ikusten, imparia eta. Orduan, emaitza, ateratzen da, minus aurrean jarrita, minus zortziren bat. Urrengoa, minus bi ber 0. Minus bi ber 0, honek esaten duen bezala,
zerbait, berzero da beti bat. Horra jarriko dut hemen, bat. Eta hori, amaitua gelditzen da. Ariketa honetan, biderketa bat dago. Berrekizunak berdinak dira. Orduan, erontako da, biderketa eta berdinak. Berrekizuna. Zer egin behar dugu? 7 mantendu. Eta berretzaileak batu. Orduan egin beharko dugu 8 gehi -6. Orduan da 8 gehi -6 da 2. Eta 7 bider 7, bi aldiz egin behar dugulako, da 49. Eta hori izango ezake, ariketaren soluzioa laburtuta. Bigarrena, berrekizuna ere berdina dugu, ora mantentzen dugu berrekizuna zatiketa delako, eta zer egin behar dira berretzaileekin? Kendu. Horra egin behar dugu 0 ken -2. Horra jarriko dut 4, eta 0 ken -2 da 0 gehi 2 bezala. Beraz, 2 da. 4 bida 16. Horra erabili dugu propietate hau, eta hemen beste hau. Hurrengoan, zer dugu biderketa bat? Berrekizunak zer dira berdinak mantentzen dugu. Hau ere, hau bezala da. Orduan, egin behar duguna da, -3 gehi 5. Biderketan berretzaileak batutzen dira. Orduan, 3 erdi, -3 gehi 5, zeinua desberdina dute, orduan diferentzia bikoa da. Positiboaren alde, berdin. Hemen, era desberdinak alde egiteko, erabili dezakegu propietate hau, edo ja zuzenean jarri 3 bider 3, ezta? Dela, 9 laurden. Eta da, bukatzen dugu ariketa bere bai. Beste 3 ariketa ditugu oren. Zer dago hemen? Zatiketa bat. Eta berrekizunak ere berdinak dira. Orduan, hau jarraituaz, mantentzen dugu berrekizuna -4, eta berretzaileak zer egin behar dira zatiketan? Kendu. Orduan egin behar da. -4, ken, -2. Orduan da. -4, zer bada ken lau, edo -4, ken -2. Ken minus da plus 2 bezala. Orduan, -4 gehi 2 da -2. Hemen du -1. Hori, positibo bihurtu behar dugu. Zer egin behar dugu? Jetxi. Jarriko torrela, bat, eta behan, -4, bi positiboa jetxi dugulako. Aldatzen dugunean goitik bera, edo beti gora, zeinua aldatu behar zaio berretzaileari. Orain bai egin daitekela. Bat zati, -4 bider -4. Zenbat da? Plus 16. Zergatik, berretzailea bikoitia delako. Ikusten duzun bezala. Eta bukatu dugu. Hurrengoa, biderketa bat da, baina berrekizunak ez dira berdinak. Zer ditugu berdinak? Berretzaileak, 3 eta 3. Orduan, ezin dugu erabili ez hau eta ez hau. Hau dialako beti zatiketa eta biderketa, baina berrekizun berdinak. Hor hau erabili beharko dugu. Hemendik horre erabili beharrean, erabiliko dugu hemendik honera. Ikusten duzun bezala, berretzaileak berdinak dira. Orduan jarri daitezke biak parentesi berdinean. Sartuko ditut. Jartzen horrela, 8 bider 5, eta kanpoan 3 bat. Hau eta hau berdina da. Horran egin dezaken biderketa hau. 8 bider 5, 40. Eta hau berdiru, argi dago ez. 3 0 ditu, 0, 0, 0, eta lau bider lau 16, bider lau, 74. Beraz, 74, 1000. Hemen, zer gertatzen zaigu? Baltzekoa, ez da? Ez ditugula berdina berrekizunak, baina bai berretzaileak. Horran jarraituko dugu, hau sartuko ditugu biak, parentesi berdinean. Lau eta -2. Lau, zati, -2, behar du bere parentesia, Kusi? Eta goian jarriko dugu, 5 bat. Horrein bai egitekera zatiketa. Lau zati -2 da -2. Ber 5. Orduan, -2 bider -2, bider -2, bider -2, bider -2, da 2, lau, 8, 16, 32. Horrein, galdera da. Positiboa edo negatiboa? Ikusi duzun bezala, negatiboa bali bada, eta hemen bakoitia,
horrelako da. Berrekizuna negatiboa eta berretzailea bakoitzia, negatibo. Horren, negatiboa da. Ariketa hauek zailagoak dira. Zergatik ez dugulako ez berrekizuna berdina eta ez berretzaile berdina. Horren, zer egin behar dugu hauetako propietate bat erabiltzeko? Deskonposatu. Orduan, egingo ditugu 8 eta 4 deskonposatu eta lortuko dugu berrekizun berdina. Orduan, hartuko du 8, bikin, 4, bikin, 2, bikin, 1. Beraz, hau da, 2 ber 3, eta hemen 4. 4, bikin, 2, bikin, 1, 2 ber 2. Deskonposatu ondoren ikusi dugu 2 eta 2. Beraz, baditugu berrekizun berdinak. 8 ordez jarriko dut hau. Orduan, parentesi bat jartzen dut, ber 3, eta barruan, 8 lekuan, 2 ber 3. Bider. Orain hau, parentesia jartzen dut, kanpoan 5, eta barruan, 4 ordez, 2 ber 2. Hau egin ondoren, zen da horrengo pausoa? Erabiliko du propietate hau. Ni baldin badut berretzaile baten berretzailea, bidertu egin baditut. Orduan da, 2, 3 ber 3. Ikusten dezen bezala, eta hemen dugu 2 bider 5. Berretzaileak bidertu egiten direlako. 3 bider 3, 9. 2 bider 5, 10. Zenbat da emaitza? Biderketan, berrekizunak berdinak direnean, berretzaileak egiten dira batu. Horran pausa saltatuko dute. Egin bada, 9 gehi 10, 19. Horran, hau da, honen soluzioa. Beste honekin hasiko gara. 18, 12, 3, 4. Dena desberdinak. 18, 12. Deskomposatuko ditugu biak. 18, bikin, 9, 3, 3, 1. Beraz da, 2 bider, 3 ber 2. 18 ordez jarriko dut 2 bider, 3 ber 2. Eta kanpoan, ber 3 guzti hori, ber 3. Eta bigarrena, ez dugu deskomposatu, baina izango da, ber 4. Horran, guazen deskomposatzea 12. 12, lehenengo bikin egiten dut, 12, zati 2, 6, zati 2, 3, zati 3, 1. Hau da, 2 ber 2, bider 3. Horran, jarriko hemen, 2 ber 2, bider 3. Deskomposatuta daude. Berdin. Zer egin behar dugu? Propietatea hau erabili. Baina kontuz, hau ere bai, zergatik? Ze batzuri 3 jarri behar diet, baina beste batzuk bidertu egin beharko dut. Horran, hau zer da, 2 ber 3. Hemen zer egin behar dut? Bidertu, 3 bider 2, 6. Horran da, 3 ber 6. Urrengoa. Zein behar da, bidertu, 2 bider 4, 8. Beraz, 2 ber 8. Eta azkena, hau, lau hau, honi jarriko diot, 3 ber 4. Hori lortu ondoren, zer egin behar dut? Ikusi zer hau berdina. Hau eta hau. Ikusten duzu bezala, berrekizun berdina dute, 2 eta 2. Eta gero, 3 eta 3 berdina dute. Horran egingo dudana izango da, lehenengo 2 hauek bidertu, horran 2 ber 3 eta 2 ber 8 nola gelditzen da? Gelditzen da, 2 ber 3 gehi 8. Zergatik, biderketan batu egiten direlako berretzaileak. 3 eta 8. Eta horrein, 3arekin egingo dut berdina. 3. 6 eta 4. Beraz, 6 eta 4 bat dut. Zer badago? 2 ber, 3 gehi 8, 11. Bider. Zer badago? 6 gehi 4, 10. Hemen biderketa bat dago, hemen ere beste biderketa bat. Baina hau, simpleagoa da, lehenak ditugulako hemen 2 eta 3. Eta 18 eta 12, zenbaki konposatuak dira. Horran, hau, zuzenagoa da. Lehenak direlako. Bideo honen azken ariketara iritsi gara. Denetan, zailena izan daitekena. Ditugu, berrekizunak desberdinak,
berretzaileak desberdinak, orduan, lehenengo inbarko duguna da, lortu berrekizun berdinak. Eta hortarako zer egiten da? Deskomposatu. 21 deskomposatuko dut. Zati 3, 7, 7ekin 1. Eta 73, 3ekin 21, 3ekin zatituta 7, 7ekin 1. Orduan dugu, batetik 3 bider 7 eta bestetik 3 berbi bider 7. 21 eta 73-ren ordez, jarri behar ditugu orduan 3 bider 7 eta 3 berbi bider 7. Baina hori egin aurretik hemen dugu beste negatibo bat, eta ikusi behar dugu zer egin behar dugun. Kalkulatu ezakegu guzti horren emaitza zein den. Hau positiboa da. Eta hau zer da? Positiboa edo negatiboa? Goazen ikustea. Dugu berrekizun bezala negatiboa, baina berretzailea bikoitia. Beraz, bikoitia denean positiboa da. Orduan, hau baldin bada positiboa eta hau baldin bada positiboa, zatiketaren emaitza baita ere positiboa. Beraz, ikur hori kendu dezakegu. Positiboa delako emaitza. Orduan, jarriko duguna izango da. 21-en ordez 3 bider 7, berra 12, zati, eta esan dugu positiboa dela. Orduan, jarriko dugu 3 berbi bider 7, ber 6. Orain egin dezakeguna da, berreketa hau parentesi barruan sartu. Hemen azaltzen den bezala, bidertu dezakegu. Orduan egin dezakegu. Honek du bat bider 12, 12, beraz da, 3 berra 12, bider 7 berra 12, parentesi barruan noski. Eta gero, zati, hemen da berbi. Horren egin behar da, 2 bider 6, 12, beraz da, 3 ber 12. Bider, eta hemen, 7 ber 6. Hori egin ondoren, zatiketa egiteko eta hobeto ulertzeko nik uste dut egokiena dela jartzea zatiki moduan. Aurrekoa jarriko dugu zenbakitzaile bezala goian, aurrekoa goian da, parentesiak endozak orain, eta ondorengoa zatitzailea behan. Urreko pausoan dugu 3 berra 12 eta 3 berra 12. Bat bidertzen eta bestea zatitzen. Kentzeko aukera dugu. Baina egingo duguna izango da proprietate hau jarraitu. Zatitzen dagona, egiten dena da, berrezkizuna mantendu eta bertzaileak kendu. Orduan dugu, berra 12 eta ben berra 12. 3 mantentzen da, eta 12 ken 12, 0. Bider. Eta hemen dugu, 7 mantentzen da, 12 ken 6, 6. Esan dugu, hau kentzeko aukera dagoela, posible zen, kendu, eta horren gelditzen zaigu bakarrik hau. Urreko pauso egiterakoan, 3 ber 0 jarri bat dugu, ez dugu jarri behar 0. Zer bestela, 0 bider 0 da 0. Eta gu badakigu, 3 ber 0 ez dela 0. Da, bat. Ber 0 da bat, horren. Da bat, bider 7 ber 6. Eta bat bider 7 ber 6 zen bada, 7 ber 6. Eta horrela bukatuko garen nuke ariketa. Eta honek bukatzen dut, beste bat arte, agur.